Atxiporreta. Kaixo, egunon. Hau eibar da. Eibar da, hau. Zer modu zabete ondo? Amama Josefinak esatit etortzeko. Euskararen transmisioa mintegira etortzeko. Nik esan dio, ni zer esan goiten ben, ez dakite zer egiten. Eta Piriz, ergatik ez doa Piriz, oso azkarra da, irudimentsua, alaia. Piritxe titia eman berzien puputalore dio. Nik emanien edan ego. Eta txandakait ditu gauzak. Bai, mototx lagun txakurrarekin joan da Kalamuera, pasiatzera. Atzo pasiatu nuenik. Txandakait ditu gauzak eta gaur tokatu zaitu hori atortzea. Esan dio, niz ere ingo dut amama. Lasai, bertan topatuko dituzun lagunak oso jatarrak, alaiak, polita, maitagarria dira. Zue jatorra zate? Alaia zate? Maitagarria, polita zerete? Zorionak, autoestimoa tope, Zube zela porroz, bere polita, jatorra, alaia, maitagarria zera. Baina, mama. Bueno, bai, bako nahiz. Oso urduri nago, beretan, Zer egingo dut amama? Ba, koloren jola zaintzazu, baina ikusita aukiko dute eta gu koloretan jazten gara, zemos, polita nago. Eta mama gaitizkigu jantziak. Eta jantziekin, soberan gatzen zaizkion, zatitxoekin, erakutsi zigun zer egin behar dugun mundu honetan. Osa sakona, Eta zer egin behar dugun mundu honetan, kaixo, Kaixo. Entzuten da? Eta orduan, koloren bidez erakutsi digu, politen nahiazoz, politen eman behar dugula. Zue lagunduko jazue, jolas egiten? Ea ba, ze gauza polita ditugu Euskal Herrian, amama. Ba, begira, ateratzen bazaizu, lehen kolorea, porrotz. Akatzi porreta. Osoki, opa, porrotz, animo, autoestimoa, porrotz. Ze koloretakoa dau? Bildina. Angoien, lainoen gantean dagoen zerbaiten kolorea. Zer da? Zerua dugu Euskal Herria, baita itxasoa ere, kantauri itxasoa, ikasi dut. Bat, bita, iru, barura. Euskalduno, zeru bat dugu, buru gainean. Hau ze koloretakoa da? Borobila, goxoa, bero-berua, zer da? Patata tortilla, mama! Bai, zera. Hori, zeruan ateatzen dana, zer da, porrotz, zer da? Eguzkia, ez dugu ikusten batzutan, lurrera begira goazelako, arazoa ditugu, keskatuta gaude, baina buru altza eta hor dago, lainotutan dagoenean ere bai, Eguzkia dugu euskaldun no buru gainean, bat bita iru, barura, porrotz. Hau ze koloretakoa da? Euria egiten du, zerutik lurrera, zer sorten da lurretik? Osoki. Zoriona, txalo bero bat zuetza. Belarra, landarea, berde-berdea da, Euskal Herria, argine badakit herribera ere, horia, garia eltzen denean. Baina orokorrean, natura eder-edera dugu. Natura, barura. Zeindu bat dugu, porrotz. Baina, mama, hau ze koloretakoa da, landareak handiak egiten dira. Zer ematen digute arbolek? Fruitu bako, zonto, batzutan laranja, Txinan eta Valentzian. Euskal Herria melokotoiak, azenarioak, kalabazak. Baserritarre betetzen digute sabela eta bihotza. Hola, baserritarra! Bat bita iru, barura. Hau ze koloretakoa da? Zeren kolorea da? Berezena, oletzeroen ardoa. Emakumea den kolorea, gore emakumea! Gu jaio gehienean dena mutila gainean. Ze triste. Paiazoak, baina gero izan Piritz, bai Muto, Txamora, Josefina. Pentsa, nire emakumea naiz, kutsatu iten da, Bai. Emakumea dia, alaia. Bai, ala ez? Emakumea dia, irudimentsua, langileak, ausartak, gozoak, azarretzen dira. Hola, emakumea! Oida! Balbita, iru. Barura. Eta azken kolorea, oso importantea. Ze koloretakoa dao? Sudur gorria da, alaitasuna. Gure muixua, marrubizkoak, gozo-gozoa dira. Eta gure bihotza ze koloretakoa da, odola barraiatzen du, gorputxo osoan zehar, maitasuna zabalduz. Ze koloretakoa dugu odola? Bueno, batzuk urdina, baina guk odola. Hau, barrura ere bai. Hala, hemen sartu ditugu denak. Eguzkia, zerua, amalurra, natura, eta orain zuen putz magikoa behar dut. Presa dute? Gozaldute atorri zarete? Bai,
Ahoti, mesedez, ipurditik ez, Babita dena, fuerte! Oso ondo, Euskal Herriko tsunamia. Laguntzaile bat behar dut, eskerrik asko, zure borondateagatik. Justen, hau zertak, zertuzko zer dago barruan? Eguzkia eta... Bai, sentitzen dituzu, Atera. Aterako ditut? Bai. Begira, hor daude dena. Txalo bero bat zuen, txak! Oso, gutera. Politena jasoz, politena ematen dugu munduari. Bueno, sudurrak enduet. Hori porrozan, fase politean bizi da. Gauza azpi urte zituen, bilariru, horrengoan bost, aukeratzen du. Nik ez dut aukeratzen. Nago, bizitzaren fase interesantean. Eta, lasartoian jaio nintzen, 49 urte matitut, baina 53 dauzkat, eta lasartoian jaio nintzen. Lasartoian Michelin, 4.000 langile, garai batean etorri zirenak, kanpoko immigrazioa eta barrukoa, zenera eta adibidez errezildik etorri zen. Baina lasartoria erdaldun duzan zeharo. Nik txikitan, nez eta euskeraz hitz egin etxean eta Eskola Nazionaletan ikasi nuen. Texas futbol taldean jokatu nuen. Lagun artea ere dena erdalduna nuen, aizialdia. Euskara ere galdu nuen desiente. Nahiko negaizki moldatzen nintzen euskeraz hitz egiteko. Etortzen zirenean, errezelgo lehengusuk hitz egitea, Jesus, Maria eta Jose, hazen lanak ulertzeko. Baina, bueno, sentitu nuen mudantza bat. Bagizu zer dan? 16 urten dituela, ahots bat. Zantzan, hola, zeruti arra bezala, Nor zara, non bizi zara, nola bizi nahi duzu, zen munduan. Segurazki motiboa izango zen, institutuan kontzientzia hartu nuela. Eta orduan, eman nuen izena, Aekan. Pasan dituen 4 urte, eta magisteritza euskaraz egin nuen. Orduan, murgiltzen hasi nintzen, Lasarterako euskararen giroan, orduan txepetxe etorri gabe, aktivista ginen. Lasarte horia bara euskaldun du ezagun taldea, poesia zero. 80. hamarkadaren hasiera zen. Kale izendegiak aldatu, autobusen errotulazioak, berdeak Donostia joaten direnak, ekintzaileak. Eta tartean ere, aurrentzako aurre munduan ibiltzen ginenez, aurrentzako olentzero antolatzen hasi ginen. Lasartorian aurren honeko 80ak ereduan ikasten zuen. Eta guzti mujekatakolog, orduan eskola, publikoan lan itezun. Eta pentsatu denuen olentzero antolatzen astea, ze olentzero nortzan ere etzekiten gure herriko aurre gehienek. Orduan, hoize, hasi ginen jaialdi hori egiten, ni olentzero nintzen, eta kolo basoretar bat, kantatzen genuen oso ondo, gelaz gela jotzen zian denak batera gora, baina luz egoten zuen jaialdia, eta behin pentsatu denuen paiazoz jaztea. Orduan, kopiatu iten dezu. Azten zarenean zerbaitetan eta ez dakizunean nola egin, kopiatu itezu. Bueno, lasai, beste Andi Dualde, Benito Beltsundik eta indut ere bai. Denak egin dugu. Uste, Benito ere bai, lasarretoko ez. Baina, bueno, kontua da azten zarenean eta ez dakizunean, kopiatu itezu. Orduan gure telebistako paiazoa guk ikastolan nola genuen ikasi, yo conozco una vecina que ha comprado una gallina que parece una sardina enlatada, tiene las patas de alambre porque pasa mucho hambre y la pobre está todita desplumada. Bueno, haien jantziak alako batzuk egin genitun, eta esketxak kopiatzen hasi ginen, eta olentze hori ongi etorri eman genion, bere bokadilloan, gujandako txistora berantzako zana, haren ordez, makil bat sartuaz. Gure atzetikan etorri zan korrika, oso ondo pasa genuen, segure helburua zan, euskeraz eta alaitasunez kalean aritzea. Lasartoiko aurrek izan zezaten euskerazko aukera bat alaia izango zana kalean. Egin jaialdi bat, gero ditu ziguten euskaren eguneako, gero usurbien akaditu zigun, eta hasi ginen, hoizen. Klaseri gabe, asko jaki gabe, baina patxaran bizkadot hartuta. Behin guatzen naiz, Bolibarren, Bazkarian truke joan ginen, baserri bat errezalata, eta, bueno, atea ginen, ardo txuria, txakulina, ardo beltza, eta gero aldagaletan patxarana, paisak, hua izan zen azkena. Handik aurrea ja, txuezu maplona pizkat eta aurrea.
Bueno, esketxak ere klasikoa zian, baina tarteka guk ere asmatzen genuen bat edo beste. Goatzen naiz behin pentsatu genuen arrautzen esketxa itea, eta orduan takolo etortzen zen arrautzekin tortilla prestatzera, eta arrauz bat hartzen zuen, botatzen zuen airera, sartagia jartzen zuen, etzan puskatzen, gu alusinatzen genuen, ez da puskatu, takolo, baina oso gertuti bota ez ni botako izut, botatzen nion, etzan puskatzen, eta kontua zen, bueno, txalo zaparrada jasotzen zuen, baina kontua zen, takolok egoziten zula arrautza, irekin itezun, gogortu itezun, eta rotula goiokin puntu bat jartzen zion, orduan behar arrautz hori hartzen zuen. Orduan, oraindik ez genekien magiazko, plastikozko eta gomazko arrautza saltzen zituztela magia dendetan. Neko artesanala ginen, batzutan arrautzak itezun, baina bueno, etzan puskatzen. Gero olio astu zitzaion joaten zan olio bila, eta gatzen ginen beste biak, lehengo mutilak aipatu dizkizuanak. Eta orduan hasten ginen malabarismo egiten, takolo bezala, baina besteak etzeuden negozirik. Behin revuelto baten genuen, aiton baten buruan gotzen naiz, azkeneko izan zen. Bueno, ondo pasatze genuen eta euskeraz, betetze genitun gure helburuak, baina aurrak ere ondo pasatzen zuten horiek hasi ziren kopiatzen, ze gu ere eredu gara. Orduan, problemak hasi ziren, ze arrautza puskatzen hasi ziren etxetan. Katxiporreta, kopiatzen kutxe mailutxi, ez bakarrik hitzak eta errepikatu, baita ekintzak. Eta orduan, momentu batean geure buruari galdetu genion, euskera zalaitasunez, baina ea bizitza oso arrautza puskatzen pasan genuen. Orduan pentsatu genuen, aukera genuela beste gai batzuk lantzen hastea, paiazo gintzatik, gainera gu magisteritza ikasita eta. Bueno, orduan horrela, baserrian ikuskizunen genuen, Amona Josefinarekin, joan ginen Nikaraguara, bertan ere kopiatu, baina beste modu batea. Hartu genituen abestiak, Nikaraguarren esaldiak, eta prestatu genuen Kintxo Berreta ikuskizuna, diskoa, eta aur langileen gaia eta landu genuen, eta orduan lan horien genuen honek, ONG-arekin. Bizkat, Nikaraguan han iraultzan, Nikaraguakin maite minutako gazteak honek sortu zuten, eta haiekin joan ginen. Elkarte batekin harremana izan genuen, horrela. Kintxo Berreta bukatu genuenean, etorri zitzaidan Junkal, nire bizilagunak, haiek adoptatu zituzten bi aur txinatik, Amanemei eta Oianafu. Eta hor da gezantzian, porro, ze polita, eza Kintxo Berreta haizu, eskolan daukagu familian gaia, eta zuaiz genealogikoa, eta hori familia tradizionalekin bakarrik, egingo zenukete zerbait gai horrekin. Eta orduan, elkartu ginen, ez bakarrik ume alaiak elkartearekin, baita beroa, arrean hartako horren familien elkartea, gehitu, eta lesbianen eta elkartea, eta agipase, guraso bananduen elkarteakin. Eta egin genuen familia milako ere proiektua. 6 ipuin, karta jokoa, batzezate, abuelo y abuela bantu, padre, madre, hijo, hija, genazioan 6 familia, oso polita, eta joder la abuela, betxo la familia bantu, eta karta hori zian nire jaiot urtekoak, 1974 urtekoak, faz interesantean dira zeuden karta horiek bai. Honen genuen, ipuina, karta, puzleak, oso ondo joan zan dena, eta zinen elkartekin harreman izaten. Kintxo Berretaren garaian, dituzigun, Aspanovas elkartean, Landarbason saio bat egin genezan, eta orduan genuen saio bat, Kintxo, beste bat genuen txikiagoa Kintxotxo ditzen genion, motorz da bilok, eta egin genuen saio hura eta seginen ospitaletan bizitak egiten Aspanovasen eskutik. Eta orduan, han aur gaixoen errealidadea zautu genuen, eta hasieran beti zoaz ematea bakizu ospitale joan gara, eta ez dakizean gaixuri daudenei, hasieran impresionatzen dizu, bizkat hango odiak, hango egoerak, gero hortare jartzezea, ikasten duzu begiritara begiratzen, herribarretara, la bendeta kantatzen duen bezala. Eta orduan, kontuatzezea, eman baino jaso iten duzula. Eta gauza asko ikaste dituzula, tristurak eta poza goxagoa diala partekatzen dituzunean, bizitzan urteak betetzea bezain importantea da, abenturak bizitzea, urteak betetzea baino gehiago. Eta batez ere pixka guretzako, bai izan zala gai hori, ze han ginela eskerrik asko ikustizunen genuen, han ezagutu genuen ospitalean, hemen Elgoibarko ondoko neskatxa bat 16 urtekin, ane, bere gelara bizitan egitera sartu eta gainean maite zaitu kantatu ziguna eta gehatu ginean txundituta. Eta indarura egamane izan genuen eszenatokitara, orduan eskerrik asko egin genuen, Aspanogi elkarteko lagunekin,
Eta egia esan, esperientzia horiek guretzako oso importanteak izan dira. Esaten dugu, umorearen pertzepzioa aldatu digula, ez? Umorea, txiste, barre algara, parranda, hortik haratago, badala bizitzari aurre egiteko modu bat, baikorra, eraikitzailea, errespetuzkoa, jeiki, minutu bat hartu pentsatu nun bizirean zer nahi dugun, eta herribarre horrekin kalera atera eta hoize, kanpaina baino bizimodua dela umorea ere denontzat. Orduan elkarteak inportanteak izaten hasi ziren guretzat eta gure lanetan, eta orduan Irrien Lagunak sortu zenean orain dela 6 urte berria eta elkarrekin batera. Osasuna, natura, zientzia, kultura eta elkartasuna izan ziren oinarriak. Eta Irrien Lagunak gizartegintza ere sortu zen, hasieran elkarte gutxi batzukin, eta poliki-poliki elkarteak ugaritzen hasi ziren. Helburua zen, elkarte hauen indarra, hauen balioak, askotan ikustezinak dian elkarte txiki horiek, pues horien balioak gizarteratzea, eta euskaratik egitea. Ze mundu hori orduan behintzat eta oso erralduna zen. Askotan, pues bueno, gaia da, arazoa da, gaixotasuna da, dena delakoa da importantea, eta hizkuntza gatzen da, beste hainbat gaietan bezala, 5., 6. beste maila batean. Eta horren iruditzen zegoen importantea zela, euskaratik hurbiltzea, euskaratik ekarpena egitea, haientzat euskara ere zerbait gertukoa izan zedin eta euskara ere haien parte bihurtzeko. 7-8 elkartekin hasi baginan, gaur egun 33 elkarte dira. Familia eredu ezberdinak lantzen dituztenak, nazioartean lan egiten dutenak, Saharan, Etiopian, gizakien lurran umeak operatzeak arriz, sindromea, gaixotasunak, kultura, hijituen elkartea, banez bagara elkartea, bueno, denetariko elkarteak. Eta orduan, proiektua handitu zenez, egia esan guretzat, haudiegia bihurtzen hasi izan, eta orduan erabaki izan Irrien Lagunetan zabaltzea. Momentu honetan, Bizipoza elkartea sortu da, eta bertan bazkidetza irekia da. Euskaratik, balore horiek gizarteratzeko, bazkidetza hori ireki da. Momentu honetan, Bizipozan bazkide gara, Katxiporreta, Irrien Lagunak, Elkar, AEK, ikastolen elkartea, ikasi, uezi, eta gurekin batera, 33 elkarte horietatik, beste 10. 17 bazkide gaude, pixka bat, nolabait ardura hartu, erabakiak, aurrekontuak aurrera egin, eta helburua dugunak, elkarte guzti hauen lana gizarteratzea, haien balioak gizarteratzea, alde neurrian haien beharrei erantzutea, eta bolondre sare zabal bat, norbanakoena, kultura elkarteena, taldeena, eratzea, pixkat, gai hortan lantzeko. Ez dakit, nahi iruditzen zait gai importantea dela. Bizi dugun mundu komplikatu honetan, okupazioak, gerrak, injustizioak, errefusiatuak, nun nahi, eta horrekin batera fobiak ugaretzen direnean, homofobiak, xenofobiak, genero indarkeria, bestelakoak, zapalkuntza dagoenean, edo aurre egin eta mundua eraldatzen da, aldatzen dugu, edo mundu horretan irauten dugu, eta lagintzen gara azpikoa ere zapaltzen. Orduan, halako elkarteen sare bat, hain ezberdina direnak, baino lelo moduan munduak guztiontzat behar luke dutenak guztiak, nahiz eta ezberdinak iruditu hasiera batetan elkarteak haien artean, denek daukate lelo hori, munduak guztientzat behar luke. Deno dauzkagu eskubidea jaiotzen garenetik, hemendik joaten garen arte, eta eskubide horiek bete behar ditugu, alegindu behar dugu. Orduan, azkenean hau da txerto importante bat, fobien mundu horren kontrakoa. Eta hortan, ari gara hortikan, Bizipozatik. Guretzako bizkat importante izan da guzti hau, eta gero bide lagunak Euskal Herrian nola ez, oso horreza da egitea, dugun erregintza oparoarekin zorionez gure herriek. Eta hor, Irrien Lagunetan, elkar eta berriakin aritu baginan, eta Bizipozan beste horiekin, oinerrin ere bagabiltza, oinerri, herri ezitzaien eta eskola herritarraren mugimenduan. Eta hor, Topagune, Urtsintxa Bizkaia, Gipuzkoa, Txatxilipurdi, Ikastolen elkarteko aizialdi taldea, Tabakalera, Pedagogia, Amaraun aizialde taldeen elkartea, Ueziko sorguneak,
Lore Agirrerekin, eta beste hainbat talde bat egiten dugu aurren parte hartzea sustatzeko, jolasa sustatzeko, euskaraz, demokrazia izkilarritan, baita ere beste mundu bat izateko orduan, pues pizkat hortan nahi ega, bide lagun askorekin lanean, bizi pozez. Bueno, pizkat paia zoena kontatu dizu pizkat, baina Lasarte horian gu 1987an jaio baginan ere, urte batzu lehenago, Lasarte hori abrasko aldutu ezagun taldearekin batera. Bazeon udaletxe provisionala. Zer Lasarte hori 1986 urtean egin ginen udaletxe, udalerri. Eta ordura arte bazeon ayuntamiento provisional de Lasarte horia. Eta han bazegoen Euskara azpi batzorde bat. Eta horon biltze ginen gu, sagardoa, txorizo, laostan elkartze ginen. Udale ez ginen, orduan gineneko maila bajukoak. Eta gero nola Euskara ginen, oendik majuakoak. Alde gero, gure txokua, Euskara azpi batzordea, sagardotan, bueno, zan laostra. Eta orduan behin, 86an etorri zan takolo, hola paper batekin plano bat zan. Zegoen, holtza, kanpin denda, mikrofono bat, komun bat, eta proposatu zuen Euskararen maratoia egitea. Esaten zuen, Lasartean ez dakiguta zenbat jende bizikian Euskaraz hitz egiten dugunak. Kalean ez da entzuten tal, zeozin bar dugu hori bultzatzeko eta jakiteko zenbagean. Orduan, heldu zitzaion ideiari eta antolatu zen Lasarteako Euskararen lehen maratoia. Eta zein zan leloa, 40 ordu baietz. Osea, erronka, euskalduna bakezue. Orduan, montatu zen holtza, eta orduan 86an sortzikote bat osatu zen. Parekidea, 4 gizonezko, 4 emakumezko, batzu zarrak, beste batzu gazteak, batzuk euskaldun berriak, beste batzuk euskaldun zarrak, denak euskaltzaleak, gehientsuenak abertzaleak, batzuk kolore gorrikoak, beste batzuk horikoak, bi kolore jartxarran. Baina, bueno, euskarak batzen gintuen. Hori zan importantea, Lasartean hori behar genuen, zegu ginen gure eskualdeko itxusiak, ahate itxusiak. Eta gizien altzidateatzen, ezakizin horrekin, bai ez esatezu, eta zea, nungoa data, Lasartekoa, Jesus. Hori zan, Jesus, Lasartekoa da. Ze problema. Dena ligatu ite zuten, oza, naniarrek ligatzen zuten, zorbildarrek, Lasarte horiarrak, nekez. Baina, hori karo, hasi behar genuen taktikal lantzen. Eta hori maratoia egin genuen, eta han, 40 orduietan, larun bat goizeko 8:00 igande gaueko 12 arte, behaiez 40 ordu euskeraz, pegatinak atagen dituen mikrofona jarri zan, oso talibana ginen. 5 minutu baino gehiago ezin zuen mikrofona isilik egon. Mantentzen, hitza mantentzen, pasatzen bazian 5 minutu, baten bat joten zen. Orduan, han parte hartze idekia zan, edo nor parte hartze zaken. Ezer gutxi hitzein da, bai esatea nahikoa zan. Guatzen ez ere jubilatuak etorri ziala, pi, gimnasia egitera. Norbait elkarrezketatu, euskalduna, eta nahikoa zan. Edo nor, jubilatuk, eskolak, gazteak, besteak, denetarikoak. Eta orduan, gauza espetakulorrak ebai, Lasartea Everest. Dago Guruntza mendia, 200 piko metro. Eta horren zan, txandaka hilo, 20 aldiz, 200 piko metro, 8.800 metro. Horren zan, txandaka ualkitalkian, joen teknologietan eskaz, eta bai zu ualkitalki, bai, iritsi da taldea tal, eta gero mosaiko bat osatzen zan. Alako gauzak itezian. Bueno, holtza gainetikan pasatzen zen jende guztiari, pasatzen pegatina jartzen zitzaion. Horren, pasatzean, 1986 urtean, 1200 gora Lasarte horiar euskeraz itzien zutena zerbait. Subidoia. Ze fuerte izan zan la hostia. Eta orduan, horrela izan, lehendabizueko euskaren maratoia. Bigarren maratoia handi 2 urte izan zan, errepikatu barra zeba. Eta izan zan, leloa oso originala, izan zan, 40 ordu baietz berriro. Beste erronka bat. Eta orduan oso ondo atea zan. 88an ja udala ginean. Orduan euskara batzordeare hasi zan udala pizka laguntzen. Eta urrengoa hasi zan, egin zan handik 4 urteta, ze lan asko eskatzezun. Lan izugarria. Baina ordurako ja txakun jaiota zegoen. Lasartea berrezko aldundu ezagun, Lasartea taldea, ja orduan txepe hasi zan etortzen, soziolinguistika, ekintzatik aratago joan behar dugu, hausnarketen behar dugu. Eta orduan, 91. urtean jaio zan txakun. Eta txakun, ja poesia. Lasartea berrezko aldundu ezagunetik,
txakunera pasa ginen. Eta bertan bertso eskola, oin dela 26 urte, sortu zen Lasarteoian bertso eskola. Pentsa guaine, anelabako horregurra ematen. Bueno, ez, bertso eskola parte hartzailea eta hori eta euskaratik ere modu gozagarrian. Eta orduan txakun sortu zen. Eta orduan nintzen 3. maratoia, 82. Eta ja leloak aldatzen hasi ginen, bihotzetik plazara. Hasi ginen poesiarekin. Beste bat egin zen, handik beste 4 urtetara, korritzeko modukoa. Eta horrela, abiatu ginen. Maratoia iritsi izan izatera Lasarteoiako jairik onena. Ez da San Pedroak ere. Jende galdetu haizu, zerekin gelditzea, Euskaren maratoiarekin. Euskara, emozioa, parte hartzea, herria, dena batera, Lasarteorian. Ja eskualdekoak hasi ziren Lasartera behiratzen horrela. Zer gertatzen da hor? Baina arazo bat genuen, eta zein zen arazoa. Maratoia bukatzen zen igandean gaueko 12. Eta orduan oso bukara euforikoa zen, Ostras, oatzerekin bakarrik. 07 akordoi orkesta, erketz dantza taldea, eta alboka bezbatzak, iura batera, nola dantza hori ikurriña, da dena negarrez eta bakoitza bere sentimendua kontatzen. Horretzen egiten telebistan, holakorik eta oain da dena, telebistan realitiak eta baina zan benetakoa, eta bukatzen genuen denok, oiu bakarrean. Bilartik aurrera denok euskara Lasarteoria! Gora Lasarteoria euskalduna! Gora! Bilartik aurrera ni hostias. Bilartik aurrera Lasarteoria jarraitzen zuen izaten zan herri hori. Bagindoa zen aurrera euskaldutik bilatzen ziguten, baina bueno, erdaraz, jota fuego. Orduan gau, pentsatu genuen, euskara ziteko ez da nahikoa telp teoriakin. Telp gero etorri zan. Telp, aserbidadea, norbera, simpatiatik, egin tal. Norbanakoak egin genezake, baina norbanakoa komuniadei gabe nekez. Eta orduan, bertso eskola bat zegoen, baina sortu zen Kukuk antzerki eta dantza eskola. Oindela 16 urte, ikastolatik hasieran, 4 talde sortu zian, aurra gazteak, gurasoak, eta gaur egun uste daudela 50 talde inguru. Antzerkia, dantza garaikidea, euskal dantza berria, orduan ere, ez oreka, ez kukai eta talde hauek. Eta orduan, joan zan, asko larretan da, asko edatu zan. Sortu zan, antzerki eta dantza eskola. Dantza taldeak zeudenak ere, hasi zian plaza dantza antolatzen, eta euskeraz. Eta orduan, astean bitan euskeraz egin, eta gero hilabetean behin plazan euskeraz. Sortu zanen dela 12 urte, Xumela korua. Den esan dizuet, bazeola, eta badago alboka bezbatza, dela Champions League, bizkat. Eta gu sortu genuen Xumela. Xume, Lasarteoria, Xumela. Urun txabaz, etortzen zaigu astelenero zarautzetik. Eta orduan, zenba pertsona berdiak korba montatzeko. 4 30 minimo. 30 berdia, orduan pentsatu, ikastolatik, auzo zabaleta auzotik, euskara taldetik, elkarrekin deialdi eta emadegu, akaso. 35 hasi ginen. Bueno, Xumelan parte hartzea oso erraza da. Parte hartzen dugu txikitan korotatik botatako jendea gaizki kantatzeagatik. Arazoak izan dituen jendea tabakoakin, eta dutxan ere ausartzen ez dana lotxagatik. Orduan, ez dugu ondo kantatzen, ez dugu nahi. Hori ikasi nun Kuban. Egin un bidai bat Kubara, paiasok, eta egin un aktuazio bat, eta gero jarri zuten salsa musika. Una sesión dena salsa antzatzen, eta orduan, pues, claro, guk ere, ez, bestela, baten elkante, eta seginen salsa antzatzen, bukatu genuen, horbildu zitzen, un metxo bat, 6 urte izango zitan, esan zian, ¿qué pasa, porro, que tú no haces la moque? Orduan, hola gatu nintzen, isilik, osnartu nun da zen, ze arrazoia du. Ez tezu kopiatu behar, porrotx. Ja, aukik behar zenun ikasita espaldea, nik. Eta orduan pentsatu nun, oberena naturala izatea zala. Natural dantzatu, natural kantatu. Ongi egiten badezu, kuidao. Oso ongi ez egin, ze gatzen da oso. Abeda pizkat gaizki egitea, ze jendearen inguruko animatu da errezago. Orduan, importantea naturala izatea, zu izatea, disfrutatzea, eta zu disfrutatzen baduzu bestiak ebai. Orduan, Xumela hori gara. Gaude fase interesante, oso interesante, zezan ez da la fase polita, bollito, interesante, oso interesante, 70 pertsona gaude gaur egun,
Astelenera ordu betez kantatzen dugu, dauzkagu bolo pila bat, kantatzen dugu konbentuan misioen alde, kantatzen dugu gure esku dago, presoen alde Santoñara joan ginean, a lo que sea. Ez dugu ez da bozkatzen, bai ez, inoiz ez dugu bozkatu. Entonces, kantatzea etorriko zinateke, zenba gaude dispuesta, a ver, bai, badago taldea, bai, txapaso, no bat emaduzten dugu, bai, venga, jazta, aurrera. Ez da bozkatzen, ez da tentsiorik. Bueno, batzutan afaltza, no joan behar dugun, erabaki behar dugunean, hor bai sortatzen da. Baina, bueno, egia esan gozatzen dugu. Eta sortu zen batukada, eta adinbi banda batukada da, eta euskaraz egiten du. Eta sortu zen literatur txokoa, eta Uxue Alberdi etortzen da, hilabetero. Eta ez bakarrik kultura, sortu zen Northern Walking. Ipar martxa. Eta hor esan genuen, ostia, egia da. Ez dugu zergatik bakarrik tematu behar kulturarekin. Osea, azkenean importantea da jendeak gozatzea, ondo sentitzea, gustora ingo luken horrekin. Pues hasi zirenean batzuk, Madinarekin kursua egiten, Northern Walkinena, ostia, herrian egin behar dugu, hau. Baina euskeraz hasieratik, bestela, akabo. Eta euskera sortu zen taldea, momentu enten daude, 70 bat lagun iteutena. Ipar martxa, baina ez bakarrik hori. Dute dantzan bastoiekin, koreografia, gure esku dago, bestea dena, hor daude. Impresionantea. Jakunek ere, hasieratik, pizkatu galak eskaintza egizuenetik, hartu zuen ludoteka, gaztekluba, kuadriategi, faktoria, pizkata aurrak txiki-txikitatik, eta institutor arte, euskeraz. Solaskide, martxan jarri izan gaur egun 150 lagun. Orduan, ze gertatzen da gaur egun? Aur guztia dauzkagula D ereduan ikasten, ez oin dela 30 urte bezala, ehundeko 20 bakarrik ikasten zuela B D ereduan. D ereduan dauzkagu aur guztiak, daukagu da euskaltegia eta eka, pues, zakit, 100 batzuk, zango die ikasleak, zakit berreun, no? Solaski 150, antzerki 150, eta nik esan nuke astero, 1000 personatik gora iteutela euskeraz, lasarte horian, beren espazioetan. Orduan, euskaren erabilera, hilo da, bikoiztun da lasarte horia. Hoi da titularra. Azken 20 urtetan, euskaren erabilera bikoiztu da, 10%tik 20. Ez da gutxi, Baina hor ere, maratoiari nola buelta eman hasi ginen euskeraz espazioak sortzen. Eta hor, batetik dago, udalean euskara zerbitzu potente bat, errespetatu iteala pizka politikoen aldetikan, da, bintzator, beti delegazioa gondu da, euskeran, ez? Delegazioa utzi egiten, eta, bega, vamos a meternos en líos, y deja que hagan lo que les parezca, eta hor, delegazioa dago udaletxean. Eta horrek, batetikan hori, bestetikan hezkuntza, bestetikan erregintza, pues bueno. Baina azken maratoian pizkata osnarketen genuen. Lutxo Egiak, pizkat Bilbon, egin zuen performantziaren ondoren. Bera ere asarretu zen behakin. Porque ez zuen euskeraz mundu guztiakin. Denekin, jakin ez jakin, eta bera amak ulertu ez. Pentsa, hilabete bat bera amakin euskeraz hitz egiten da. Amarera asarretu zitzaian, ezke, Lutxo, maitagarria. Gero Egia auzoak, Añorga, eta Lasarte horrak ere, gauza honak kopiatu emerdia. Maratoi hau ezberdina izan behar du. Orduan, azken maratoi hau joan den urtean, ospakizun urteare bazan, ikastola 50 urte, Jakun eta Bertso Eskolako 25, eta bar. Baina, bueno, bihurtu genuen urtea, herri osoaren ospakizuna. Deno genuen zerbait ospatzeko, zeratik ez. Eta orduan, pizkati hori tiraka, hau bizi, belarri prest. Pizkat, esan genuen, erabileari astindu bat eman behar diogu. Orduan, maratoiaren prestaketa klasikora, programa, aktibitateak, ikusentzunezkoak, eszenarioak, bazkariak, hoi dena, pues, gehitu zitzaion, erabilearen kontu hau, eta meditatu zian, garatu zian, zirako lan izan zen, azaltzea zer da nago bizi belarri prest, bideoa grabatu zian, zabaldu zian, jendari apuntatzeko animatu zitzaion, eta orduan, bueno, hasieran pentsatzen zen, izango ziala, udalaren balkoian jarri zen termometro bat, eta ber lortzen dugun, arguatzen ezen, 300 ahobizi eta 1000 belarri prest. Kalkulotan ez ginen ondo aritu, ze erresago da ahobizia lortzea belarri presta baino. Ahobiziak, euskaraz aritzen direnak, dakitenak, normalean salto txikiagoa dute.
euskeraz ulertu bai, baino jakiten ez dutena baino. Ze hori ja, traketx moldatzen ez, eta gainera hasiko naiz ni gehiago kostatzea. Bueno, azkenean lortu zian gutxi gorabehera 1000 ahobizi, eta beste 1000 belarri prest, ahobiziekin batera 1000 inguru. 6 txanda, astekoak, badakizue, pentsatzen dut. Eta orduan, pues, udaltop, jardunaldietan asartzen dela gutxi eman zian emaitzak, egia zantzan 120 egin zula gora, ez? Nik uste izan zala 120 enkuestatuen artean. Parte hartu zuten, hortan parte zutenen artean egindako enkuesta baten bidez, pues, batez ere da, hau bizibular prez da, zu, betetzen duzu, ze pertsonekin aritzen zen normalean, eta pertsona horietatik zeinekin egiten duzun gazteleraz euskara ulertzen dutenean. Orduan hor jarri duzu zure erronka, familian, lagun artean edo kafetegian. Eta hortik egiten da, ez, neurketa. Eta orduan, bueno, pues, oso esperientzia hona izan da, jende guztia txapakin, txapa hobizi, txapa belarri presa, asako. Lasarte horiak, ja, eskualdean harrituta daude gurekin, denak enpadronatu nahi dute gure herrian. Eta gu arro, gainera, txulito jartzen gara. Ja, denboraz, kanpo, eskerrik asko. Bueno, kontua da, udaltopen egon bazinaten baten bat, izuten bukaeran hitzen sopa batola, eta ateazan, irribizi. Gogetzen duzue? Irribizi. Ez, eta irribizi, lasarteen adarrean, beste adarrean, bizipoza. Bizipoza. Azkenean, oso importantea da kultura. Eraldatzailea da. Euskal kultura gehiago. Ze euskarak balorea ditu. Euskaraz da bakarrik komunikatzeko tresna bat. Gu izokina gara, korrontren kontra. Korrontren kontra imar dugulako, korrontren kontra agi direnekin empatizatu egiten dugu. Ekologia batekin, genero begirada batekin, parekidetasunarekin, ekonomia batekin, justizia batekin. Errezago empatizatuko duzu, zu ere horra izarenean, txikitasunetik. Orduan euskara ez dut uste deni bakarrik komunikatzeko tresna bat, baita ere. Euskara da balioak transmititzen dituen bitarteko ederra. Eta horrela, pues aldatzen ari da mundua, igual kontuatu gabe. Kontua da, mundu itxusi hori aldatzekotan aldatuko dugula guk. Ez gu bakarrik, Euskaldunak eta gu bezalako hizkuntza bat hitz egiten dutenak, gu bezalako herrigintza bat egiten dutenak, auzolan bat egiten dutenak, denak elkartuta osatuko dugu halako mundu bat ostararen antzekoa. Eta hoize, herrigintzatik, euskal kultura oso importantea da. Da, eraldatzailea. Hori sinistu behar dugu. Eta udaltopen, egon zan, eta korrikan, herrigintza instituzioak elkarrekin, oinarrin hori esaten da, hezkuntza mundua, herrigintza instituzioak elkarrekin egin behar dutela. Sinisten badugu hortan, apostuiten badugu, aintzat hartzen badugu herrigintza, aintzat badugu euskal kultura, eragileak elkarrekin jotzen badugu, asko dugu irabazteko, eta ez bakarrik Euskal Herrian, Euskal Herriatik kanpo ere. Bueno, hoize, egiten badugu humoretik eta bizipozez, jendearen gana, iritsiz, pues hori izango da formula sekreta. Bueno, bi batzuek, igual etorriko aporroz, denboraz kanpona. Opa, takitxo!